Eibartarra. Baloia albistegik eskubira eramandu Raul Gainan. Berarentzat ere berezia gaurko partidua. Gaina ez da ahaztu behar, abuztuaren 11ean Eibarrek bere aurkezpen ofiziala egin zuenean denboraldi honetarako Errealarekin jokatu zuela Eibarren aurka eta berak ere txuri-urdin bezala gola sartu zuela. Orduko hartan Bigerak sekulako partidu egin zuen, baina albistegik ere bigarren zatian aterata eduki zuen bere protagonismo puntua. Futbol tradizio handiko familikoa da. Osaba Realen ibitakoa, Realean, Deporren eta hainbat lekutan. Eta Aitona ere bai. Jokalari izan zen bere garaian. Hor da albistegi. Zelai erdian azkenean baloia atzera, Espini. Iritsi zaio Lago. Lago Junior, Morgado du bere aurrean. Baloia geratu egin du Morgado kikututa atzera, Lanza, Ilarra. Eta Morgado ditu aurrean. Ondo kendu dioto baloia, ondo urrundu du Sansek, Spin. Bai, atesaina. Falta Eibarren alde. Eibarko atezaina izan omen zan. Albistegi den naita. Beraz, futbolista bai. asko inguruan. Txirrindulari ateratzea zaila. Bai, egia esan. Lanzarotek aterako du, arriskutsua izan daitekeen falta. Hau dira, benetan arrisku gehiena sortuko duena ez, Eibarrek jokaldi hauetan. Hor da Lanza, bigarren zutoinan ipini du baloia. Ondo egin dute jokaldia Mandiolaren mutilek. Ia denek aurrera lehen zutoinera egin dute, atzean azaldu da Juan Dominguez, ondo Toño atezaina. Berehala galdu du Jonatanek, albistegi ondo berreskuratu du. Ea, Toño berriro irten da. Jonatanek jarraitzen du baloiarekin, Kolinasek eskatu dio beste aldean, hor da Jonatan, ezkerrean Morgado, Sanseren erasoa, Ilarramendi. Errasti du atzean, Ilarra jarraitzen du baloiarekin. Pasea ezkerrera, alboko sake izango da, Ibarko jokalari batek ikutu duelako, azkar atera dute txuri-urdinek, Ilarra, kontrolean utxe egin du Morgadok, alboko sakea, Eibarren alde. Lehenengo aldia da, pixka baloia oinetan dutela iristen dirana Eibarrenare inguru horretara. Ezertarako ez, baina bueno, iritsi dira gutxien ez. Lehenengo aukera da, lehenengo aukera, ez aukera sortu durako ate horrean, bezik eta lehenengo aldiz. Lehenengo aldiz, zelai hori pasa, baloia oinetan dutela eta gauza gutxi atera dute, zerrez, baina bueno, zerbait. Gaur beste 3 partida jokatuko dira multzo honetan. Osasuna B eta Real Union, Atletik B eta Peña Espor, eta Lema eta Mirandes. Arituko dira gaurkoan, elkarren aurka. Bihar beste partida, Caudal de Logroñés, Samuela Oviedo, Zamora Gimnástica, Leonesa Barakaldo, Guijuelo Palentzia eta arratsaldeko 5etan Mendizorrotzan Alabesek Sporting B hartuko du. Eta esandakoa, 10 jardunaldi geratzen dira. Gero eta gutxiago. Poliki aurrera badi joa, Azken laurdenean sartu gara. Martxoa eta hilabete garrantzituak izaten dira. Hor, martxo ona egiten duena normalean asko aurreratuta izaten du eta... Falta, bai, argi izan da, helduta eraman du Tijerak. Aretik oso gertu, Sanseren aldeko falta. Mendigan martxoan indarraken ateratzen dana, maitzona lortzen dituena, bai. Ja hor goian kokatzen da eta hori bai ez dala gesterikan. Gero talde batzu badira, ja helburua bete dutenean eta pixka bat geisten diranak, nik nahikoa egin dut, nik nire helburua zen mantentzeko puntua baditut eta horiek pixka geisten dira, eta hor ja goikoak ere gehiago irabazten dute, ez? Ilarrak aterako du falta, Ibarko 11 jokalariak are barruan defentsa lanetan. Ea ba, bi gizonesian, beste denak errematearen zain, bigarren zutoinan ipini du baloia Ilarramendik. Ez da errematerik izan. Alboko sake aterako du orain Eibarrek. Prestatutako jokaldea zen, jende askok lehenengo zutoinera egiten du, bigarrengora Inigo Martinez joan baloi horren bila. Eta lurrera jonda. Bai, bidean segertatu den ja, zailago jakitea.
Horda Inigo Martinez, orain Toño Atezainari eman dio. Entrenatzailea ze, Joseba, lasai xamar edo? Ez, Manix Mandiola orain une hauetan eserita da, baina lasaietik uste Ibartarrak gutxi daukala. Mejo Kodro berriz, ez dakigu etxeko lanak ondo ikasita etorri ote diren, lehen Orbogozorekin egon gara, partidu hasi aurretik, eta esan digu, apur bat ikusi eta ikasi dutela Osasunak egin zituzten huts hoietaz, eta horixe burura eramaten du esku askotan, eta behin eta berriz gogoratzen die atzekaldean ertsitasuna, atzekaldean sendotasuna edukitzeko, eta ondoren pitinka aurrera joateko. Beraz, lezio ondo ikasita etorri dira gaurkoan. Bai, Osasuna beren aurka jokatu dute, biek, azken aste hauetan. Eibarrek irabazi gintzien hemen Ipuruan, eta joan zen astean, Zubietan, Naparrek irabazi zioten huts eta bat Sanseri. Espaldiko partez galdu zuen partida, Kodroren taldeak, denbora zeraman galdu gabe. Azken boladan esan berdinketa desientere bai, baina abendutik galdu gabe zegoen Mejo Kodroren taldea. Eta joan zen astean gertatu zitzaion. Bai, harrotu nintzen pixka bat, hemen ikusi genuen Osasuna jokatzen. Eta Eibarre aurka ikusi genuen eta Sanseren jokoa ikusi, beraien jokoa ikusi egia zen bian proposta baloia jokatzea da, eta baina irutuzitzen nahi gutxien ez irutuzitzen Sansek talde hobea zela, ez? Gero, eskati hitz egin jendearekin, partioan egon zanakin, bai Osasunakoekin da bai Realaren inguruko jendearekin, eta azkenean denak berdina esate dute, ez? Sansek nahiko partido intzuela, partido hori ez galtzeko, baita ere irabasteko, ez? Gertatzen dena ate aurrean ez zutela asmatu, eta besteak behin iritsita asmatu zutela, eta partido aurrea atera zutela, ez? Gainera gola oso goiz sartu zuten Nafarrek, eta badirudi denak atzekaldean sartu zirela, Eibarren eginiko hutsak berriro ez errepikatzeko, Merino entrenatzaileak denak atzera eraman zituen, eta horrela ezpada asmatzen aurrean zailda berdinketa lortzea. Eta ez dakit, Jonathanek zer pentsatu duen, txisturen bat entzungo zuen edo Marazainak ez du banderatxo altxatu, uste dut altxatzeko intentzioa bazuela. Bai, intentzioa bazuen, joko eskampo zegoen. Baina hor, jarri gara ikusten, baloiuna sartu dio Ilarrak, baina aurreratuta zegoen, alerekeinu arraro xamarra egin du. Ezpaita joan, baloiaren bila, Eibar erasoan, iritsi Otaegi, errastiko ondo moztu duelako Arkaitz. Alain Izmendi baloi eske barruti jokatzea erabaki du. Rosekin galdu indute Donostiarrek Kijera. Otaegi. Otaegi lurrera ez dago faltarik. Ilarrak Arkaitzi eman dio honek ezin baloia jokatu. Kijerak Atezainari, Xabiri. Iruretak gora, Altuna. Eta Errasti. Eta Gaztainaga. Toño. Morgado. Poliki ematen du Sansek, ja lehenko minutu hile pasata gero baloi gehiago izaten ari dela. Ondo jokatzen ez, erraz galtzen duelako, baina ja Eibarren baino baloi gehiago eta ja Gaztainaga gehiago ikutzen du. Errazita Gaztainaga egiten dutena da, aldatu egiten dira bere jokoa aldatzen dute, bate baloia daukanean besteak bere lekoa hartzen du, nik uste kobertura ona baten ditela batek besteari, eta horre ondo moldatzen ari dira, eta horrek emango dio Sanseri pixka bat nagusitasun gehiago. Gaztainaga ere ikusi izan dugu zelai erdian. Bai, berak juganetan da zelai erdian jokatzen zuen, eta orain? Kolines. Kolinesek min hartu du, lurrean geratu da, jokoa eten da. Ez dakigu zer gertatu zaion Realeko gazteari, Kolinasi. Zirudi ezer larria izango denik, izan ere Realeko jokalari guztiak oraindik aulkian daude. Eta Maniz Inigo Rosekin hitz egiten. Urrutitik esan dio, etortzeko zerbait esan nahi ziola. Hemen jokaldi honetan gertatu da. Albistegiren Sara. Zelaia utzi egingo du momentuz, 10 geratuko da Kodroren taldea, baina ez dirudi arazorik izango duenik itzultzeko. Atera du bitartean Eibarrek, Albistegi Zelaierdia Maloiarekin, keinu bat. Baloi ona sartu du eskubialdean, erdiratzeko aukera ona, bebetik egin du erdirak eta Altuna kanpora bota dute Donostiarrek.